Eta Txupinazoko irudiak gogoratzen egon gara, eta mentxe daukagu gurekin, gure ondonduen, gure gonbidatu izarra zara. Mikel Goñi, ze moduz, Gabon? Kaixo, Gabon. Egon zara Txupinazuen inoiz, Mikel? Ez. Txupinazutan ez. Zolako aglomerazioak eta ez dut ditu maite. Beste jendi hor bat, beste engainen eta jagut ozin ostatu ondo gustura ikusi, gozario batekin da txampainakin. Baina zukan etarte bat egiteko apurorik, ez? Zu nire entzera hola morrosko handia izan da malaletxe duna, antxe hasi eta ukal ondoka, ingo genuke holako tartetxo bat, ez? Bido, iru, ameste jende bat gauta. Baita gainera denak Goñi ikusi orduko danak gainera, etorriko lirateke eta... Orduan txazpian, Bai, orduan formal zabiltz. Bai, bueno, azkeneko urtetan, bueno, azkenin gure girua eta hoi, generalin, bazkari eta edo afari honak egin, osarik kodarria artean, eta, bueno, gero pote batzuk ere bai hartzen ditugu, minio beste jarrera bat. Halere, aipatuko dugu hemen gauzenak, bai biltzen garalako kaletik eta gustatzen zaigulako hemen. Batzuk beste baino gehiago. Ni bai, uztailaren 6 bada egun ona, Mikel. San Ferminen hasiera, uztailaren 6, San Fermin bestera. Bai, baina Nafarra bezala, hemen gu beti da nik, ez? Maitu izan dugu San Ferminak, ez da lesakan ere diren, ez da gauza bera, ez? Azkenin Iruña, munduko jende biltzen da, hanbeste gauzak arrauko gertatzen die, desmadrea, ez dakit, eta, bueno, uste dute San Ferminak jende asko, espero egoten direla, ia noiz azaltzen den usteak 6, ez? Gero aipatzen dugu, udaletxe plazaino egia da, Txupinazoa gero eta gehiago ere, hiriko beste gunetan ere bizi dela, ezta? Batzuk Gaztelu plazan biltzen dira behar bada umetxokin eta daudenak, Nafarro oinezek ere egiten du bere Txupinazoa, aurten gaina beste pilotari bate bota du Txupina, Abel Barriola, ezta? Eta, bueno, pixkanaka hiriburuan bertan ere zabaltzen da. Bai, azkenin holako, gaztezarelik da, ez du esatu bezala, 20 urtekin, zure bizian, uste dut, behintan egin dizuke holako gauza bat, ez? Eta, gu ja gaude, Gu ja gaude honenien, katu, Mikel. Gu, ez gu, zu bat eixo zara. Zuek? Belaunaldi beretsukoak izan da. Guk kontuak egin ditugu eta urte beteko aldea ez dugu esango zein den zairra o abitakoa, baino zure Zuek adin berdinekuek uste donik. Bai, San Fermin egunera iritsi nahi dunik. San Fermin egunea bizar uztailaren 7, Labritean ikusiko zaitugu. Bai, bihar antolatu dute partida, programazio benpin kartela oso polita, lautariko bat hasieran inbarra zen, azkenin Olazabal hartu dute parte, Asier Rolaitzora ere bai, González, Osanarena, ni, eta uste dute partida izango dela nahiko, Ze oroitzapen, bai, Mikel, hori gainera, ikusi? biharko egunin, eguerdiko 12 naski izan duzela partida, txapela bakarra horrat egin nuen, ez? Nafarroko txapelduna. Eta, bai, Laurete beti sartzen nahizen din, gauz hori beti, bai, gusanillo hori etzen zen. 2003 urte esan, Mikel. Bai, zanleke, bai. Ez, igual 2002. 2002, hortxe. Zanleke, bai. Baina, 10 urte. San Fermin berak izena ere badu, ezta? Eta bada jende asko behar bada, Iruñara etortzen dena, behar bada San Fermin feri horren aitzakiarrekin, pilota partida ikusi, gero bueltatxo bat baina pilota partida ikusi. Bai, asko, jende asko, bai, herriko eta jende asko, gainera, egiten dute, enpresak eta, partido espezialak eta egiten dute, gero eta gehiago egiten duten, bi enpresan artean, ja, hasi dire nahazten pilotariak, igual Nafarroko Gipuzkoan kontra, eta gero, Gasteizeko txapeketan pareja berak, eta, uste dute, enpresak eta pilota partidak gero eta gehiago direla promozionatzen, ez? Ikusten genituen zure irudi batzuk, gazte, jende animatzen, pasioak pizten dituzulako. Pasioak, Mikel, eta piztu izan dituzulako. Zure telebistako beste irudi batzuk ere ikusten ari gara, telebistan ere bazabiltzerako horri buruz hitz egingo dugu, baina pasioak biztu izan dituzu, Mikel, eta jendea eraman duzu, eta eraman gaituzu frontoietara zu ikusten, sasoi baten gazti eginenak eta hurbildu ginen. Bai, orduan uste dut gauzak izan duzen boom bat, ez? Ez bakarren ekin, bai, pilotari bezala, duaia maritxula, eta gero, kanpoen da, nahiko soziablea, ez? Ezan du nahiz beti, eta, jendea hasi zen, ez dakit, urte honak izan du ziren pilota munduan,
espektakulu bezala bihurtu zen frontoi askok eta leku askotan, da, bueno, gu bizi ginen izan ginen bumba, ez? Eta, bueno, bai, egia da, bueno, eta, bueno, bero... Pilotalekuen burrumbaren parekoa entzuten da hemen, jakina, baluartera jende asko tortzen dalako batek zuak ikustera, afaltzera ere bai, baina burrumba hortan, bai, eta burrumba hortan zarata asko ere izan zen Mikel Goñiren inguruan. Gauza asko esaten zen, eta askotan, jakina, batzuk izango ziren egitazkoak, besteak berriz ez hainbeste, gero esangabekoak ere geldituko ziren, baina... Urteetara zelan ikusten da, Mikel, orain urtie pasata, atzera begiratu? Nire eta mutzen, egin gauzakin, ez? Azkenin ni momentu hortan gauzak egin da, esaten bezala zezenari Agarretatik hartu eta heldu, ez? Eta, azkenin, bakotxak uste dute denbora pasarekin, lasaitzen da, burua bizkot asenteratzen du, azkenin... Bakarren batek Mikel oraintxe pentsatuko du, honek bai esan orain formal da bilela, ez duela jorrarik egiten, baina garai batean, garai batean juerga ederrak egindakoak izandakoak gara. Bai, izan du dire, bai. Oso, gainera Sanfermina eta beti izan du maite, eta, bai, ez dakit, beti gustatu izan... Balduzu bakarren bat buruan, juerga ora itzela izan zen, alako tokian, alako jendearekin, alako... Bai, dut asko. Bai. Ez dut izango. Hemen ez dut izango zuri. Baina jende harrek oraindik ere Mikelen inguruan segitzen aldu, bai? Bai, gaur egun ere frontoietan partido asko joatzen ari naiz, nire kabuz nabilet, badaude bi enpresa, kontratatzen diatena, eta gaur egun frontoietan, 200 lagunetik gora aldiro esaten dire, eta honik jendea segitzen dira. Eta pasioak pizten ondino, Donostin beste egunin badakizu irebazine bala ia apustua, tanto batera geratu ginen, zure alde apustua egin genduen. Donostin irutzuloko hitzako partiduen. Eta jokatu altzen den, Serrano. Ez, baina hortxe egon ginen, ez, hola neuro bateko apostuek ziren, irutzulen aldeko zalako, bai, danak goinin alde eta bai, hortxe irebazi genduen. Bueno, zezenari adarratatik heldu, entzun dut emetik, zezenari ez dakit adarratatik heldu, baina entzierro bat korritu duzu. Bai, rato bat. Juerga horietako baten ostean, ez? Juerga horietako baten ostean. Ari saldu zen gainera, Ea gozaltzen eta, blakitzen men guri, ez dago errabilik. Hori esan da nahikoa da. Berroita mar metro edola, eta nahitu dituen ja ondon. Baina zezenaren aurretik edo atzetik, zer da beste kontu bat, bai, nik entzirroan izan naiz. Horretik, nahitu dituen nola, ja ondon, 5-6 metrotara, asotxori... Bai. Arnasa, ez da asko izaten dutena, impresionante behar duela, zezenaren hori da, arnasa hori... Sartu ditzen barre azpidin, eta eskapo, bai. Hori ez dakit, ez da, nahi ikara maiten ditu, olako bitxok, eta, azkenin amiste jaleo bat, eta, enditzen gehiago sartuko, Baina bazara zali, jarraitzen zu entzierruketa? Bai, ustate ezkite entzierruketa. Bai, beste gauza da, igual plazan, ez, beste otoreroak edo, baina hori bai usatzen zaiz, azkenin uste dut, hor zezenak badaukela bere defensa, ez, jartzen dute bere hori, baina, tradizio bat da, eta uste dut, ni horreri utzi beharko ditela, ez. Halere, sokamuturran baino beto, pilotan moldatzen zara, argi dago, eta zer entzun donik, zuek ibilizariela alkarren entrenatzen edo alkarren kontrastatzen da. Ez gara gaurkuk, ez gara gaurkuk, ja zumeste urte Bai, egin nion desafioko antzerako bat euki ginen. Bitu, irudiak ikusten ari gara. Eta nahiko airoso atera nintzela esan behar dut, Ez da ongi nik esatea, baino, itxuroso xamar. Segazte zauzie, bitok. Zazpiti zazpira, ginen hor. Hau zer da bierrepidean. Bai, alaxe da. Jarri genituen Amet Txurruka pilotan eta Mikel Goñibera bizikletan. Eta hortxe aritu ginen, ni Goñiren alde eta Alex Txurrukarekin. Gazte, ondela 2 urte hori. Baina esan berra dago Mikel hobetu egin dugula biok ere urteekin. Ardo bezala. Bai, tripa ere handi xamarra daukagu, orduan, eta orain. Hori da sake hona dago zelatu. Bai, sakea baino hemengoa baino, hori ere egia da jaski.